Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Batez be gure gonbidatuak izaten dira hemen ardatz protagonista. Badakizue hilabeteko zapatuetan, lehenengo zapatuetan eta azkenengo zapatuetan, Eusko ikaskuntzagaz elkarlanean etorri ohi gara. Eta gaur beha lantxe gatoz entzuleok. Beraz, urrengo ordu erdian geugaz bat egitea erabaki ezkero, ondo etorri. Eta laster esango deutzagu gure gaurko gonbidatuari ondo etorri, zalantzarik ez. Gure gaurko gaia hauxe da. Euskal baserriaren bilakaerea eta egokitzea. Gaur eguneko baserriaren egitekoa. Esan dugun moduan, hau Eusko ikaskuntzak eta Bizkaia irratiak elkarlanean dakarkun saioa da. Eskerrik asko geukaz bat egitearrik. Baina gatozen ari da. Euskal Herriko Unibertsitateko ekonomia aplikatuko sailean aurkitu dugu gure gaurko gonbidatua Juan Ramon Murua, egunon eta ondo etorri. Berdin egunon. Zelan zagoz? Ondo. Baserrietatik ibilteko prest behintzat, Juan Ramon. Prest, gaur girona dagotan. Alantxe da. Esan dugu atarian, ez da labur zeren inguruan, zeren jiran ibiliko garen. Baina testu inguru moduan kontauko dugu, eta segurutik zeuk geuk baino hobeto, balandetxokoikoaren urtemugea ospatzen dabiltzala mungiarrak. Ez da, hori urrian egin dabe, ospakizun ekitaldiak, oraindik zeo zertxo be egiteko daukien, eta kontua da, baserri bat badagoala bertan aparteko garrantzia daukana. Laster etorriko gara horretara, baina Juan Ramon Arzeko, esan dugu unibertsitatean aurkitu zaitugula, gonbidatu zaitugu eta gonbidapena onartu duzu. Irakaslea zara eta agendan bitartetxu bat behintzat auki duzu. Zeintzuk dira zure lanak? Bueno, unibertsitatean, lan kanpoan askotan jendeak pentsatzen du gauza gutxiago egiten ditugula, baina, irakaskuntza bat hori izaten da, hori da gure lanetako bat, eta baino gorreri gehitu bat zaio ikerketa gero eta ikerketa egiteko, esan duke eskaera eta presio handiago dago. Eta horrekin batera baita ere, kudeak eta lanak egiten ditugu, unibertsitatearen barruan, kudeak eta guk ditugun sailak, eskolak, fakultateak, edo unibertsitate mailako ditugun organoetan kudeak eta lanak egiten ditugu. Orduan gure lana, unibertsitateko irakasle moduan, esango duke, 3 mailatan jarriko duke, irakaskuntza, eta irakaskuntza hori izan diteke gradukoa, edo karrera egiten duten ikasle irakaskuntza, eta gero gradu onduko ere, masterrak eta tesiak, eta jarraian eukiko duke, ikerketa eta kudeaketa. Kudeaketa gure sailak, eskolak, unibertsitatea eta eskola unibertsitateak berak dituen organoak. Orduan, lan esango duke, bariatu eta zabala. Bai, gainera unibertsitatean. Hori bai. Unibertsitatean gainera aldaketarako sasoia bada, ez dakit zuen fakultatean hori igarten dan. Bai, momentu oso berezia bizi dugu, unibertsitatean oroar, eta, Bolonia esaten da, eta baino Boloniaz gain, orain badu aurten hasi berria den Euskal Herriko Unibertsitatean mapan, o titulazion mapa berria edo deitzen diguna, nola beteko titulazion berrantolaketa bat egon da, eta orduan, alderri bat ditu Boloniak dituen eskaerak, eta bezalderri batik, titulazio berriak, eta titulazion, edukin berriak, eta horrek pizkate solapatzen dira. Orduan, esango nuke, transizio garai baten abiatuta gaudela, aspalditik prestatzen ari zen prozesu bada, eta momentu honetan, abian dago prozesu hori. Baina, seinale, ikasleak badago zala, ez?
bueno, ikasleak duari gabe badago zela, ikasle Euskal Herriko Unibertsitatean ikasle kopuru handia dugu, Euskal Herriko Euskal Unibertsitatean, kopururik handiena edo zatirik handiena du Euskal Herriko Unibertsitateak, eta, ikasleak dudarik gabe, ikasleak 40.000 gora, ikasle 50.000 ikasle graduondoko eta danakeen kontutan marin baditugu. Orduan ikasleak baditugu, ikastetxe bat zan gehiago, bezatzen gutxiago, hori aldatu iten da, aldakorra izaten da, pizkate modak ere goten dira, merkatuaren egoera nola dagoen, eta barre horrek ikasleen joera aldarazten du. Ikusi, niri nok esango eustan, ez da, ni oraintzen abil Euskal Herriko Unibertsitatean graduondoko bat egiten, beraz, 40.000 horren arteko bat neu izan daiteke. Ondo etorria. Eta ondo etorria Eusko Ikaskuntzari bezan behar dutzago, ez da, Juan Ramon, Eusko Ikaskuntzako kide be, bazarata? Bai, aspaldidanik Eusko Ikaskuntzako kide naiz, ez dute berta barne bizitzan handik parte handirik hartzen, danerako ez gerrelako iristen, baina, bai, aspaldidanik jundaneko 30 urteotan Eusko Ikaskuntzako kide naiz. Zergaitik ikertu duzu baserria, Juan Ramon? Galdera ederra. Ez dakit, hola, bote pronton esaten dena erantzuteko, nik, ez dakit nire, ez dakit jarri txiki batekoa naiz, eta, ez naiz baserrikoa, jatorriz baserrikoa, kaleume esango duken horitakoa naiz, baino baserriaren orso gertutik bizi izan du naiz, eta, nire familiak zuen langintza ere, harakin familikoa naiz, eta, baserriaren oso hurbil gaztetatik ibil nintzen. Eta, garai hartan, nire harakintzan altxutakoa naiz, eta baserriko mundua maila baten oso gertutik ezagutzen nun, eta baziren gauzak ez ditunak ulertzen. Gero aliatu zen momentu bat, nik harakintzako lanak utzi eta unibertsitatera joan nintzen, eta beti izan nuen joera hori, nekazal ekonomiaren inguru hortan nire espezializazioa bideratzeko. Eta, horrela gertatu zen, ikasle nintzela praktikatan ibili nintzen, Gipuzkoan bat zegoen orduan kudeak eta zentro bat, eta orain ere badago lurgintza izenekoa, eta, ikasketak bukatu nitxun, Bartzelonara joan nintzen, nekazal ekonomia espezializazio egin nahi nuelako, eta gero bide hortatik jarraitu nuen, unibertsitateta, Euskal Herriko Unibertsitatera etorri aurretik, urteak egin nitxun, ikerketa nekazal ekonomiako ikerketa zentro baten, eta, azkenik berriro Euskal Herriko Unibertsitatera itzuli nintzen, eta azkeneko 20 urteotan, horrari naiz. Eta horre zabiltzela ikertuko zenduan, Euskal Baserria zeri esaten deutzagun, zeri deritzogun? Nik, bai, Euskal Baserria, Euskal Herriko nekazaritzataz arduratu naizela, arduratu ikerketa mailan, ez? Eta, Euskal Herriko nekazaritzataz lan egiten balin baduzu, nola nahi baserria izango da zenbait ikerketatan sujetua. Eta, bereziki, Bizkaia, edo Kantaurialdeko isuri aldean, esango nuke, baserri ulertzen dugun hori, edo normalki baserritaz ulertzen dugun hori ez da Euskal Autonomia Elkartera, edo Euskal Herri guztira edatzen, baizik Kantaurialdeko isuri aldean dago. Zeren Arabako edo hegoaldera edo joaten balin bagara, erditik bera, beste nekazaritza, beste mota bat, edo beste etxe bizitza mota batzuk aurkitzen ditugu, habitata esaten den hori, ez? Orduan beste mota batekoa dugu, eta baserriaren eremua, izango litzateke, Kantauri isuri aldera dagoen eremu horretan eukiko genituzke, nekazal ustiapenak izango litzateke baserriak, eremu hortako baserriak.
guzti hau, Juan Ramon, berbaldirako prest daukazu, ezta? Bai. Eta honek badaukaz, jakin dugunez, bere atalak. Hau da, berbaldia zeozelan zatitu egiten duzu, apur bat hobeto urreratzeko gaira. Eta hor, atarian baserriaren zorrerako testu inguru historikoa, lurraldeko kapena eta baserri motak azaltzeko asmoa daukazu. Bai, horrela eskatu zidatelako, behar balin bada, egokitze aldera, mungian egin itzaldi hauetara, egokitze aldera, eurek 500 urteak ospatzen dituzte, landetxo goikoaren baserri honen 500 urteak dira. Eta, horren inguruan eurak egin zidaten eskaera bat izkatzen baserriaren bilakaera historikoa. Eta nire garaian, ni ekonomilarian naiz, nire garaian, nolabaiteko egin itxun nolako ikerketa batzuk, baserriaren alderdi historikoak eta egin itxun, eta, hori pizkate ezagutzen nuen. Eta orduan itzaldia pizkate erzatu nuen, edo egokitu nuen mugiak eskatu zidaten nahi edo desi horitara. Eta nola zen, ospakizuna zen, landetxo goikoaren 500 urte muga zen, pizkat horren historia egin nun. Historia labur ban, ni ez historilaria, ni ekonomilaria naiz. Gehiago begiak jartzen ditute, gehiago azkeneko guk ezautu dugun 20. mende, eta 21. mende honetan. Azkeneko urteotan, baino baserriaren bilakaera historikori zerbait landua dut nire ikerketa ibilbide honetan, eta hortaz jardungo naiz. Beraz, denboran zer dinozu, batez be 20 eta 21. mendeen inguruan hor kokatzen dozula zeure burua, edo kasu honetan berbaldi ikerketa hau? Bai, nik egin ditudan ikerketak dira, esango duke, azkeneko bereziki, azkeneko 30 urte hauetako esango duke, nekazal ekonomiaren bilakaera, 80-tatik edo onutza jarrita. Egia esan, zenbat ikerketatan, hartzera gore joan behar izan dugu, eta garai baten egin ditun ikerketatan nekazaritzaren eta baserriaren bilakara historikoa landu nuen, baina ni berriro dizute, ni ez naizela historilaria, ni ekonomilaria naiz, eta naiz nire esango duken pinitos esaten dena gaztelania esaten pinitos egin ez historilari moduan. Hori testu inguru moduan, ez da, dana ondo hornitzeko batak bestea dakarrelako katebegia da. Eta Kantabria isurialdea beha aitatu dugu, ez dakite Juan Ramon, guk ezagutzen dugu baserria, ezta, gitxi gora bera danotakigu sardan, bere funtzioak, baldintzak, baina hor aldaketa urte batzuk egon dira, urte laburretan asko aldatu da kontu guzti hau. Bai, azken urtetan aldaketa handiak eman dira. Bizkat euskal baserriaren da euskal eta nekazaritzaren bilakaera edo aldaketa hori kontutan eukin nahi barri ditugu, eta hor baserriarekin. Nolabait nik nire itzaldirako prestatuta daukaten zeran, guk gure baserriaren aldaketak, errealitate ekonomikoa eta errealitate soziala beti dago aldatzen, hori ez da geratzen, ez da estatikoa izaten. Baina, historian oso atzera joan gabe eta aurreko mendea, guk, denok ezagutu
ezagutzen dugun, edo ezagutu dugun zerbait kontutan hartuta, industrializazioarekin, berrindustrializazioarekin, esango nuke, gerra ostean, berriro hartzen da aldaketa handi bat baserrian. Gure baserriak, txikiak dira, ez ziren esango nuke ustiapen oparoak, jendea pobre bizitatzen zen baserrietan, behar balin badak gozerik ez dakite pasatzen zen edo ez, baina ikusi besterik ez daukagu zenbat jende joan den Euskal Baserrietatik Ameriketara, Estatu Batuetara eta Hego Ameriketara, eta hori zen genuen maiorazgo sistemagatik, baina guztiapenak baserriak txikiak zirelako, eta ez zuelako ematen denantzako bizibide izateko. Bueno, orduan, prozesu hori berriro, gerrate garaian geratu egiten da, prozesu hori, nolabait baserritatik kanpoara, hirigunetara eta industrigunetara jendea jutea, egoera horregatik, baina berriro, 50ko hamarkadan, 60ko hamarkadan, berriro prozesu hori abian jartzen da, berrindustrializazio prozesua daukagu, eta, Euskal Herrira, Bilbo aldera, eta Gipuzko aldera, eta geroago Araba aldera, beste estatuko beste eskualde batzuetatik jende asko etorri izan, baino baita bertakoa ere, bertako baserri eremuetatik edo landa eremuetatik jendea industri eremuetara jende asko joan zen, eta horrek baserri asko ustutzea iztea ekarri zuen. Eta horrekin batera baita ere beste aldaketa bat oso zera dana, garai hortakoa dena, bereziki pinudiak, guk ezagutzen dugun baso pinu, baso hauek, garai hortakoak dira. Berrogeta hamarretan azten da pinu basoaren garapena. Zer nordura arte, guk gure inguruan genitune mendi horik, guk beti espezie autoktonoak eta ipatzen ditu, baina espezie autoktonoak, aritzak eta pagoak eta maila handi batean desagertuak ziren. Basoak esan duke gerrateak zirela eta egoera tamalgarriak zirela, desagertuak ziren. Orduan, horra hartzen da prozesu berriro, esango duke landa gunetatik emigrazioa hirigune eta industrigunetara, eta horrekin batera baserri asko ustutzen eta izten joan ziren, eta beste asko baserrian jarraitu zuten baserri asko, esaten duke industrian eta baserrian lan egiten zuten, denbora partzialeko nekazari bilakatzen dira. Zergatik hori dena, baserri txikiak zirelako, eta ez zutelako beharrain ematen, ordu jendeak, bere bizibidea aurkitu behar izaten du, eta jende asko horrela zatuzun, bere irterra horrela bilatuzun, nolabateko erresistentzia modura, baserri etzen behar bada utzi nahi, arrazoi ekonomikoagatik, arrazoi sozial eta kultural eta afektiboagatik seguru asko, eta beste batzuk baserrian soil-soilik, baserria espezializatu, modernizatu, baserri handiagoak zirelako edo jarraitu zuten. Baina prozesu hori horra azten da, eta gero prozesu hori berriro krisiarekin, 70ko eta 80ko krisialdiarekin berriro baretu egiten da. Zergatik kanpoan, baserritik kanpo aukera edo alternatiba gutxi daudelako. Orduan, jendea baserrian jarraitzen du, beste aukerarik ez dagoelako. Baino, 80tik aurrera, hor beste fenomeno bat, beste fenomeno edo prozesu berri bat daukagu, 80en guk gure autonomia berreskuratu genuen, eta gure autonomia berreskuratzeak suposatu zuen eskuduntzak bertan genituela, eta orduan bertatik Eusko Jaurlaritzatik egiten da aurrerantzan nekazal politika, eta horrek, bertako nekazal politika horrek, ekarri zuen laguntza handiak sektoreari eman zitzaizkoen behar zituen, eta sektorearen eraberritze ikaragarria jarri zen abian 80ko hamarkadan. Autonomia estatutuarekin eta autonomia estatutuak ematen zigun eskuduntza nekazal politika bertatik egiteko eskuduntza horrekin. Hemen bide batez, aitatu beharko dugu, Juan Ramon, ez dakite, zeuk esango duzu, baserria azken baten erabitara ikusia izan dela. Ez batetik daukagu erakunde modura, eta bestetik, zeuzelan esateko esplotazio modura, ez da, biak lotzen dira hor.
Bai, bueno, famili bat normalean famili ustiapenak dira, eta gero gainera, bueno, Euskal Herriko kasuan nolabaiteko baserriaren ez dakit idealizazio bat, ez dut zentzu txarran esaten, baina baserriaren idealizazio bat egon da, zeren nolabait izan da euskararen maila handi baten izan da, esaten dut, orain ez da, baina izan da euskararen gorbailu esango duke, eta beste landagunean edo nolabait euskal kulturaren esango duke esan da horren euskal kultura nik uste berez zabalagoa dela, ez dela baserri munduan bakarrik zertu, baserri mundura mugatu, baino baserri eremu hori eta bai izan da euskararen esango duke erreserba modura eta euskal kultura esan den horren euskal kultura purua esan den horren erreserba, izan da. Eta orduan, zentzu hortan, bi alderdiak lotu izan ditu, esango duke, produkzio unitate edo unitate ekonomiko bat izan da, eta baina baita ere beste gure kasu honetan beste alderdi bat ere badu. Hizkuntzaren esango duke erreserba hori, eta zenbait manifestazio kulturalen baita ere gordailu izan da. Euskal Herriko Unibertsitateko Ekonomia aplikatuko zaileko irakaslea da beste Juan Ramon Murua, gaur geure gonbidatua eta hementxe Eusko Ikaskuntzan aurrera goaz dinote, badazpadan orain geugaz baten batek bat egin badau. Juan Ramon, sakonean guzti hau lantzeko aukerarik ez daukagu, ezta? Segureak 30 minutu izaten dira euren segundu eta guzti, baina hemen badago gauza garrantzitsu bat, zuk baserriaren desagertzean sinesten duzu? Bueno, baserriaren desagertzen sinestu, gauzak behar balin esatu behar dira. Egia da, baserriak gutxitzen datozela. Baina hori ez da Euskal Herrian bakarrik. Ezatu hori mendebaldean baser guztietan gertatzen ari den. Eta hori gertatzen ari da arrazoi askogatik. Ez naiz hori danak orain ikutzen aztertzen hasiko zeren luze joko liguke. Baina, baserriak lehen esan dudan moduan, ustiapen txikiak dira, produktibitate txikiarekin baldintza, produktibo eta baldintza ekonomiko gogorrak zailak, izan dituzte gero Euskal Herriko orografiare, horrelakoa da, ez du laguntzen, eta baserriak gutxitu behar zuten, konzentratu beharko zuten, zeren ustiapen oso txikiak ziren. Bueno, nik orduan baserriaren desagertzen sinisten duan ez da siniste kontua, errealitatea hor dago, baserriak gutxitzen doaz, eta gaur egunean, eta hori ez gaur, baina oain dela urte bat zuzatik onuntza, nolabait bereiztu egiten da, nekazal produzio alderdi batetik eta beste alderdi batetik baserria. Orduan, baserria gaur egun ez da nekazal produzioa eta baserria ez dira bat. Egia da Euskal Herrian egiten diren lehen eipatu dugun Kantauria isurialdean bereziki egiten den nekazaritzak egin bat baserri esaten dugun horrekin lotuta dagoela, baina baserri guztiak ez duten nekazaritzarik egiten. Gaur egun edonon ikusiko ditugu baserri etxeak etxe bizitza soil direla, ez dute inolako nekazal produziorik. Orduan hori ez da desagertuko, hor egongo dira, baina izango dira beste landagunean dauden etxe bizitzak izango dira, noizbait baserri izan zirenak, eta baina etorkizunean berbalin bada ez dira baserri izango, nolaz eta euren lurrak berriro norbatik ez ditun lantzen. Orduan, nolabaiteko bereizketa bat dagoen, alderdi batik nekazal produzioa, handiagoa, txikiagoa edo hobea edo txarragoa, eta baserria. Zeren gaur egun
nekazal produzioan ari diren kasu asko ditugu, ez daudenak baserri jakin bateri lotuta, o kooperatibak direlako, edo kaleko jendea delako, eta landagunera joan dela, eta nolabateko nekazal produzio motan bat zauke, barazki gintzan, erleak dira, edo ez dakit zein produktuekin, eta baino ez dira derrigorrez guk ezagutu dugun baserri horitako batean bizi. Orduan, baserria desagertuko da, baserriak izugarrizko atzerakara jodu, esango duke nekazal produzioz subjetu bezala, nekazaritzek atzera egin du, ikusi bezerik ez daukago, gure lurralde hontan, pizkate batetik bezala ibiltzen malin bagara, ikusiko dugu, hainbat eta hainbat lur daudela, gaur egun inork erabiltzen ez ditunak, inolazko nekazal jarduerarik gabekoak. Ez dago nok bedarra ebai, Ez dago nor bedarra, hartzaiak ere, gutxitu dira, eta dauden hartzaiak ere, beste era batera lan egiten dute, ez dira garai bateko hartzaiak bezala ibiltzen, batetik bezala euren ardiakin, baizik, produzio sistemak aldatu egiten dira, eta, gu ezketa zagu espena, eta hemen ere bai, eta horrek, norabaileko ondorio batzuk ekartzen ditu, ondorio hori aurre egin bertzaia, alik eta erariko hobenean, baina errealitatea ezin dugu, errealitatea aurrean ezin ditugu begiak itxi, eta ez da tragedia bat bezala ere ez dugu zatu behar, baserria desagertu egin da, baserria aldatu egiten da, baldintza berrietara, zirkustantzi berrietara nolabait moldatu egokitu egiten da. Guazen, begiak zabal-zabalez, Mungiara, hortxe dagota Landetxe Goikoa baserria. Apartekoa da, 500 urte daukaz. Bai. Monumentu moduan behaldarrekatu izan da, Juan Ramon. Bai, horrelaxe dago orain, nolatzeko museo modura dago, eta, Mungiako udalak, hori izatuzun, erabaki hori hartuzun, merezi zuen landetxe bat zen, edo baserri bat zen, bere izaeragatik, eta segurazko bere historiagatik ere bai, nik ez dute historia zertasunez ezagutzen, baina pena merezi zuen eraikuntza bat mantentzea, pena merezi zuen eraikuntza bat zen, eta hori da baita ere Landetxe Goikoakin gertatu dena. Gaur egun, Landetxe Goikoa ez da nekazali ardueran ari den zerbait, bezik museo bilakatu da. Eta museo badakigu kulturarekin lotura izaten dute eta nolabaiteko turismoarekin lotura izaten dute. Orduan, horrek berak adierazten digu baserriak badutela beste zerbaitetarako moldatzeko bidea. Horrek ez du esan baserri guztiak museo bilakatuko direnik, baina hor daukagu adibide bat, eta beste baserri batzuk nekazal turismo gune bilakatu dira, eta beste batzuk zagardotegi edo txakolindegi edo horrelako zerbait. Eta Landetxe Goikoan den kasuan Mungiako udalak izango zituen arrazoi sakonak hori museo bilakatu arazteko. Juan Ramon, Murua, zeinaztu zainke, iaia agortu dugu denporea. Bai, laburrein da. Hori seinale ona da. Eskerrik asko, geurean egotea gaitik, Juan Ramon Murua, eta alba da, urrengo batera arte, bien bitartean alikonten izan. Bai, berdin, da iruzen arte.
Ezko ikaskuntza badakezue hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan, hementxe Bizkaia irratean.